senarrak, ez juezak ez nobioak, ez mediku egoiliarrak, ez aitak ez poliziak, ez jakintxuen biltzarrak, ez politiko progreak, ez sektore eskuindarrak, ez familia plangintzek, ez etxaiak ez gutarrak, ez Freudek ez jaungoikoak, ez katedradun azkarrak, ez ohiturak ez legeak, ez potroek ez bizarrak, geu gara zer behar dugun, ondo dakigun bakarrak. Niretzako aktualitateari lotuta idaztea bada modu bat pentsamentu abstraktutik pentsamentu konkretura pasatzeko, gainera guk aukeratu genezaken gaia aktualitateari lotuta, baina berak ematen zizkigun beti pare bat aukeran. Ni hola hasi nintzen, bizitzan guztian ume-umetatik bertso paperak idatzi izan ditut. Bertsoak idazten hasi nintzanean ez zian aktualitateari lotutakoak, baizik aldian behin gai librean bertso sorta bat idazten nun, eta gero ja hor bigarren etapa baten edo Estitxo Izagirre komentatu zigun, ze iruditzen zitzaigun aktualitateari lotutako gairen baten inguruan 3 bertso jartzea noizean behin. Beste arnas bat hartu bertsoa jartzeko, azkenean bapatekoak bere mugak dauzka, muga oso estuak, eta hor gauza asko ezin diain, ezin dezu hainbeste pentsatu, hainbeste denbora eskaini, eta bertso paperek niretzat bai emate dute, freskurarik ez daukate, ez bapatekoak aina, baina badaukate beste kalitate literario bat, eta nik hori estimatzen dut.